Zuk egindakoa. Baita. Hauxe dela kamera rostrum, kamerarik gabe. Eta balio du animazio grabatzeko. Eta kasu honetan, pagatzen dut horrela marrazkiak, azpian. Falta zait regla, hori. Orduan ematen diot ordenagailuari, klik. Eta hurrengo marrazkia. Gainin, eta klik. Eta hurrengoa. Eta hurrengoa. Eta kamera bidaltzen dio marrazkiak zuzenean ordenagailuan. Proiektua joan zitzaidan eskutika. Zela, tipo bat sobera indarra. Eta behar zuen zerbait mantsotzeko. Medikora joan eta injerto de tomate egiten. Eta gero hasi zen pelotarri buruz, eta orduan handikan hasi zen pilota partidon idea eta. Dela marrazki egina eta gero fondo maketakin. Eta marrazki fondo gainin sartuta. Tako egin dut maketakan bat. Nola dela dena pilota partidua, gehiena. Eta orduan egin dut frontoien maketa. Nola ikasi? Egiten. Hemen bada otro, ez dakit nola erraiten da. Zu zara langile, normalki. Zuk adibidez, ari zara bideoren bat egitzea. Eta enkargatzen duena ez du ni puta ideirik. Ez daki begitzen ere. Milion bai agintzen du. Eta hola nola explikatzen ez. Y claro, porque es el que manda y el que paga, pues venga, egin beharra. Ez. Milion hemen, pentsatzen dela, bai egin beharra. Holandan adibidez, ez hainbeste. Eta ni nola naizen Holandara, segitzen dut hortaz. Eta gero, enkontronazokin eta guztiekin. Txikitan aurrari beti kontatu nion histori bak, lo egiteko. Eta handikan etorri zen idea isaka dela aurren izena eta ogitarte dela hartza. Eta handik aintzinerat harrapatu eta idatzi.
hasi zen betiko temakin, zientifiko loko edo mediko loko eta fantasio orokorra. Suposatzen da beti badaela askatasun kreatiboa, suposatzen da, noski. Bueno, kasu honetan, saiatu naiz, restrikziorik gabeko gauzak egiten. Azkenean, argi eta garbi dut, egiten dudana, gustatzen zait. Eta nola kontatuko zeniguke zure bizitza ipuin bat bezala? El que va con los vientos.